Kaixo guztioi, ariketa honetan egingo dugu 2019 urtean ekainean agertu zen ariketa bat, programazio linealari buruz dena, eta esaten digute, nahiko tipikoak dira hau bezalako ariketak. Gozogile batek 2 motatako tartak dituela, A motatako tarta eta B motatako tarta. Eta esaten digu A tarta egiteko daukagun ingrediente bakoitzetik zenbat kilogramo bar ditugun, eta baita esaten digu, eta hori apuntatuko dugu hasieratik, A tarta 24 euro balio duela eta B tarta 30 euro. Vale? Horretaz aparte, berdina, vale. Gozogileak osagai bakoitzeko 300 kilogramo besterik ez badu. Vale? Horrek ematen digu limitazio bat. Esaten digu 300 kilogramo jarriko dugu gorriz, dauzkagula bakarrik 300 kilogramo orea eta 300 kilogramo txokolate. Eta zenbat tarta egin barko du mota bakoitzetik diru sarrerarik handiena lortzeko. Orduan, horrelakoetan galdera da zenbat tarta beharko duen. Beraz, gure ezagunak isa eta izango dira, isa izango da A motatako tartak eta izango da B motatako tartak. Beraz, erantzuna izango da ez dakit zenbat tarta A motatakoak, ez dakit zenbat tarta B motatakoak. Baina gure helburua da diru sarrerarik handiena lortzea. Beraz, eraiki behar dugu funtzio bat, eta funtzio horren maksimoak esango digu zein den gure diru sarrerarik handiena. Zelan erabiliko dugu hori? Nik jakingo dut isa tarta ingo ditu dela eta I tarta. Eta gainera badakit tarta bakoitzaren prezioa. Beraz, zenbat diru lortuko dut guztira? Lortuko dudan dirua guztira izango da. Isa tarta egingo ditut eta tarta bakoitza 24 eurotan izango da 24 bider isa, hori izango da isa A motatako tartekin lortuko ditudan euroak. Eta honi gehitzen badiot 30 bideri izango da B motatako I tarta eta horiek bakoitza 30 eurotan saltzen denez, hori izango da nire funtzioa. Eta hori izango da funtzioen maksimoa lortu nahiko dut. Horretaz aparte, eraiki beharko dut eskualde bat hemen agertzen diren murrizketekin edo baldintzekin lortu behar dut eskualde bat, eta gero eskualde horretako erpinetan begiratuko dut nire funtzioa non maksimizatzen den. Orduan, zer da lehenago gauza? Jakitea nola lortu inekuazioak, nola lortu baldintzak eskualdea eraikitzeko. Alde batetik, badakit, eta jarriko dut hemen gorriz, esaten digute, osagai bakoitzetik 300 kilogramo ditugula. Eta hori erabiliko duguna, zergaitik. Vale. 300 kilogramo. Guztira izango dut. Beraz, hau izango da beti, handiago edo berdin, Imaginatu ni A motatako isa tarta ingo ditu dela. Eta tarta bakoitzean kilogramo bat orea erabiliko dut, ezta? Beraz, jakiteko A tartekin zenbat orea erabiliko dudan, izango da kilogramo bat bider egiten ditudan tarta kopurua. Eta txokolatearen kasuan izango da 1,5 kilogramo bider egiten ditudan honela behiratu behar dugu. Horrela. Zenik kasu honetan, jarri gauta hemen alboan, ari naiz orea begiratzen bakarrik. Orduan, A motatako tarta batekin kilogramo bat erabiltzen baut eta isa tarta egiten baitut, erabiliko dut horren beste kilogramo. Horretaz aparte, B tarta I, imaginatu, 17 dela, 17 tarta eta bakoitzarekin 1,5 kilogramo erabiltzen badugu, erabiliko ditugun oreak izango dira 1,5 bideri. Eta begiratzen baduzu, gauza berdina, hemen, txokolatearekin, geratzen zaigun ekuazioa, kasu honetan izango zen, hemen aldatzen da, ze txokolatearen kasuan 1,5 kilogramo erabiltzen dugu A motatako tartetan, eta bakarrik kilogramo bat B motatako tartetan. Baina baita ere esaten digute gehienez 300 kilogramo ditugula. Beraz, txokolatearen kasuan lortzen dugun inekuazioa, hau izango da. Zein ekuazio eskutu gehiago dauzkagu? Egingo ditugun tartako purua izango dela positibo. Hau da, nik ezin dezaket egin -3 tarta. Beraz, isa izango da handiago edo berdin 0, izan daiteke justo maksimo izatea. Egin behar dut 17 tarta B motatakoak eta A motatakoak 0. Horregatik jartzen dugu berdin 0. Bada emaitza bat izan daitekelako. Eta I berdina izango da handiago edo berdin 0. Orduan horrela, ni badaukat ja, nire lehenengo inekuazioa, nire bigarren inekuazioa, hirugarrena eta laugarrena. Eta hauekin sortuko dut eskualdea.
hau eta hau jartzeko, nahiko erraza jarriko eta ber. Hau izango da nire berdea eta hau izango da nire gorria. Orduan, berdea jartzeko, nola jartzen dieten isa handiago edo berdin 0, horrek esan nahi du, lerro honek, bai, isa berdin 0 horrelakoa da. Eta i berdin 0 honelakoa. Hau da, azkenean, dauzkagun bi ardatzak izango dira gure lehenengo bi baldintzak. Eta orain zelan egingo dugun kalkulatzeko hemen dauden zenbakiak. Orduan, egingo duguna da balioen taula. Lehenengoaren balioen taula jartzen dut horrela eta bigarrenarena horrela. Isa i, isa i. Lehenengo izango da orea eta bigarrena txokolatea. Isaren kasuan, 0 jartzen badut, hemen 0 bat jartzen badut, geratzen zait, 1,5 i berdin 300. 1,5 i berdin 300 egiten baduzue, emango duzue i balio duela 20. Eta berdina egingo dugu, baina hemen 0 bat jarriz. Jartzen badugu in 0 bat, orduan, hau 0 bada, isa berdin 300, zuzenean. Eta egiten badugu orain berdina, baina hau egin dugu orearekin, hau egingo dugu txokolatearekin, antzerako parazio geratzen zaigu, baina kontuz orain 0 jartzen dugunean izan, i izango da 300, bai, hori izango da 0, 300, eta hemen 0 jartzen dugunean 200. Oso antzekoak, baina ez berdinak. Eta hauei kolore bezala emango diet. Oreari emango diot kolore horia, eta txokolatari emango diot kolore urdina. Eta orain egin behar duguna da, aurkitu puntu horiek gure grafikan. Orearen kasuan, esan dugu, orearen kasuan hau dela. Eta txokolataren kasua hau. Beraz, orearen kasuan, marrazten baditugu gure puntuak, horiz marraztuko duguna, izango da 0, 20, 0, 20, 20 esparkatu 200, lehen erratu nahi zena. Hemen 200 jarri behar dugu, bai, beste guztiak ondo zauden. 0, 200, eta 0, 200 puntua hau da, kolore horiz jarriko duguna, bai, eta beste batetik daukagu 300, 0. Eta puntu hori hau izango zen. Jarriko ditugu aitarek bi puntu urdinak, izango zirela 0, 300, eta 200, 0, bai, eta orain egingo duguna da, bi hauek lotuko ditugu. Bai, gure regelarekin hartzen dugu, alde batetik lotzen ditugu bi puntu urdinak, bai, eta beste alde batetik lotuko ditugu gure bi puntu horiak. Eta hau bezalako zerbait geratzen zain. Orain, behiratu behar dut gure inikuazioetan, beltzez jarriko dut, hau, bai, hau, eta hau. Fijatzen bagara. Honek esaten digu isa handiago edo berdin 0. Honek esan nahi du, honen eskumara begiratu behar dugula. Honek esaten digu i handiago berdin 0, beraz gure lerroaren goikaldera begiratu behar dugu. Bai, kasu honetan daukagu. Funtzio hau eta izan behar txikiago edo orduan nola txikiago den begiratu behar dugu eskualde honetan, baina bera. Eta honetan berdina izan behar da, kasu honetan jarri dut aurreko beste baldintza. Begiratu beharko genuke horiaren baldintza izan behar da, lerro honen bekaldera. Eta honetan begiratzen dugunean nola txikiago daukagun baita ere, begiratu behar dugu honen bekaldera. Imaginatu hemen txikiago jarri beharrean handiago jartzen duela. Orduan begiratu beharko genuke lerro honen goikaldean geratzen dela, baina nola txikiago jartzen duen, kasu honetan bekaldera. Eta batzen baitu honen eskuinera, honen goikaldera eta bi hauek bekaldera joan behar direla, sortzen dugu gure zonaldea, eta zonalde hau izango da, jarriko dut beltzez, gure zonaldea, hau izango da, hau bezalako zerbait. Bai, eta orain begiratu behar dugu gure zonalde honetan zeintzuk diren gure erpinak. Orduan, lehenengo puntuak, bat A oso erraza da, 0,0 puntua. B, baita ere aurretik daukagunez da, 200, 0 puntua. C, kalkulatu beharko dugu, eta D, lehen kalkulatu dugunez baita ere da, 0, 200 puntua. Nola kalkulatzen dut C? Fijatzen bagara, C izango da lerro horia eta lerro urdinaren arteko baki puntua, ezta? Beraz, jartzen ditut bi ekuazioak, isa 1,5 i berdin 300, eta bestea da 1,5 isa gehi i berdin 300. Egiten duana da, ikusteko zein den puntua, adibidez. Lehenengoaken bigarrena. Lehenengoaken bigarrena ez, itxaron. Egingo duana da bigarrenari bider 1,5. Bai, honekin kendu alizeteko, eta gero kenketa egiten dugu. Beraz, geratzen zaitamen. Isa ken 1,5 bider 1,5 da 2,25
isa, bestaldetik gertatzen zait 1,5 i, ken 1,5 i, 0, hor joaten zait, eta bestaldean daukat 300, ken, irureun bider 1,5, irureun bider 1,5, ematen dit, 450, ken, 450. Hemetik askatzen da, ateratzen zaigu, isa balio duela, 100 eta 20. Eta egiten baduzu jarraitzen baduzu, ikusiko zue, i baitare balio duela berdina. Beraz, lortu dugun zenbakia, izan da, 100 eta 20, 100 eta 20. Bale? Beraz, ja badauzkat, nire lau puntuak. Begiratu behar dut, nire, bai, hasieran sortu dugun funtzioa, eta funtzioa hau azkenean izango da interesatzen zaiguna, da presioa, bai, 24 isa gehi 30, baloratuko dugu gure puntu ezberdinetan, eta ikusiko dugu zeinetan den maksimoa. Bale, eta horrelako zerbait geratzen zaigu, bai, kasu honetan 0-0 denez biderkatzen 24 eta 30ekin 0 ematen digu, jarraitzen badugu, bigarren kasuan, bakarrik sortu ditugu A bezalako A motatako 200 tarta eta B motatako 0 tarta, beraz da 24 bider 200, eta ematen digu 4.000 eta 800 euro lortuko dituzkela. Urrengoa daukagu 120 bider 24 gehi 120 bider 30, eta honek ematen digu 6.480 euro. Eta azkenik, 200 tarta egiten ditugu bigarren motatakoak eta bakoitza 30 eurotan, honek ematen digu 6.000 euro. Ba, ikusten dugunez, diru gehien lortzeko kasua, izango zen C. Hau da, baldintza guztiekin sortzen baditugu 120 tarta A motatakoak eta 120 tarta B motatakoak dauzkagun osagaiekin, lortu alditugu 6.480 euro.